bihurtu dugu gela, ezta? Estan bakoitzean ikusiko duzue talde bat esperimentu batekin edo birekin, eta lehen da bizi beraien azalpenak entzungo ditugu, eta gero gonbidatzen zaituztegu, azoka batean bezala, libreki mugitzea estandetik estandera, beraiei galderak egitea edo ikutzera esperimentua nahi duzuena, bale? Gure esperimentua etxeko estalaktita da. Materiala izango da gatza, kolorantea, ura, azkoina eta bi baso ur. Eta soka. Lehenengo jarriko dugu bi baso ur beteko dugu. Eta jarriko dugu eskina bakoitzean sokan azkoina. Baso bakoitzean azkoin bat sartu behar da. Ondoren, gatza bota behar da eta itxaron. Eta ondorioa estalaktita bat sartuko da. Eta pixka itxoin behar da, 7 edo 4 egun. Ze uste dezute gertatuko dela 7 egun eta gero? 14. Estalaktita bat sortuko da. Gure esperimentua txanpona irensten duen argia da. Kaixo, gu esperimentu bat egingo dizuegu, txanpona irensten duen argia da. Kaixo, gu, Einaut, Lara, Ane eta Metx gara. Orain pausoak azalduko dizuegu. Lehenengo txanpona ontziaren barruan jarriko dugu eta albotikan begiratuko dugu. Txanpona ikusten da orain dikan. Orain ura botako dugu. Eta berriro albotikan begiratuko dugu. Zer gertatu ote da? Ez da gertu egin da, magia. Ez da truko da. Hemen esplikazioa dakazute. Argia, ur eta txanpona, eta beki. Orain, txanpona, untziaren, zoraren behan jarriko dugu. Orain, berriro albo batetik begiratuko dugu. Hemendik argi eta garbi ikusten da. Orain, ura botako dugu. Txanpona gure begien... Orain begirada bat botako dugu ontziari. Argi eta garbi ez da ikusten txanpona dagonik. Txanpona gure begien aurrean desagertu da. Nola da posible? Kristala eta argia gure begiei engainatzen digute.
Esperimentua urpekaria garantzailea da. Orain, urpekariari garantzaia esperimentua egingo dugu. Orain materiala erakutsiko dizugu. Kristalezko bol bat, alkohola, oioa eta ura. Eta kristalezko baso txiki bat. Kontuan diz, baso txiki aliaz beteta dagona erdian jarriko dugu. Orain ontzi handira alkohola botako dugu. Ura botako diogu. Iritsiko da une jakin bat non ura nahikoa izanik astiro igotzen hasiko da eta olioa igeri egingo du. Esa está iritsi, madre. Esa está iritsi, madre. Ratchet. Ura, olioa, Ura eta olioa ukitzen dira? ez. Naiz eta ur gehiago bota ukitzera iritsiko dira? Zure gure, ez? Ez? No happens. Ez haini konpontze bat. Orain materiala erakutsiko dizugu. Tenpera, kristalezko pitxarra, pastilla, ura eta olioa. Lehendabizi pitxarra aurrez beteko dugu.
Ondoren, margoa gehitu eta nahazteari ekingo diogu. Azkenik olioa usuriko diogu. Zientzialariak umerotxoa dira. Olioa gorantzen arte itxarongo dugu. Orain, pilula eferbeszentzia. Orain, itxoin bada olioa gorantzen arte. Zer gertatuko da? Zer gertatu da? Zer ikusten dezute? Zer junda gora? Orain, pilula eferbeszentzia botako diogu. Zer gertatuko da? Bai, burbuiak. Orain beste bat botako diogu. Bota irua, bota irua. Hola, ikustenak. Irua gehiago. Irua. Beste bat. Gure esperimentua zurik gabeko arautza da. Kaixo gu, Oier, Udane, Oian eta Beñat Garraitan. Bi esperimentu orkestera gatoz. Gure esperimentua zurik gabeko arrautza freketua da. Materiala, arrautz bat, alkohola eta platera. Lehenengo alkohola botako diogu.
Gero arrautza puskatuko dugu eta botako oskola kendu eta arkola baina ez anez? Orain arrautzaren gainetik alkohola botako dugu. Gero bi ordu zitxaron hau pasako da. Zer gertatuko da? Esan diozue. Ez da jatenik? It's no penicillin. Esperimentua 20 botila batuan da. Orain, 20 botila baten barruan, esperimentua izango da. Materialak, botei bat, alkohola, puzgailu bat, eta destornilladore. Orain, botillatik zuloa egin dugu, eta egin dugunen zuloa hemendik sartu dugu airea, eta tapoia kentzean, se supone que atera bartzen odei bat, baina ez. Mira, usiko dugu. Nothing happened. Gure esperimentua araztegia da. Arratsaldean gu June Asier Anitz eta Iker gara. Eta hau filtratu edo araztegia da gure proiektua. Orain June materialea izango ditu. Ura filtratzeko plastikozko botila bat erditik moztuta behar dugu. Harri txikiak eta harri handiak, hostoak eta belarrak, kotoia edo godoia eta area, eta ikatzen. Orain Asierrek pausoak izango dituen. Lehenengo, ikusten duzuenez, jarri dugu kotoia edo algodoia. Gainean jarri dugu ikatza. Ikatzaren gainean jarri dugu hondarra. Eta hondarraren gainean jarri dugu harri txikiak eta harri handiak. Hemen uzikina, hostoa eta belarrarekin dago.
Zer uste duzue ura botatzean gertatuko dela? Zinitz, nik. Eta ez da portatzen. Orain, momentu batzuk itxaron behar dituzu. Ikuste, orain ura garbia dago. Ura filtratua da, baina ez da dangarria. Jazta. Eta hau izan da gure esperimentua. Gure esperimentua arrautza sanitaria da. Arrautza sanitaria esperimentua egingo dugu. Gu Neritz, Laia, Alex, Aixa eta Joritz gara. Gure materiala ozpina, latera, tuperondi bat eta arrautz bat. Arrautza sartzen dugu taperran eta gero ozpina botatzen da arrautza gainetik eta itxoin dugu berroita itxita eta itxitapa eta gero behar dugu itxoin berroita 8 ordu ze pasatzera? Ze pasada? Orain, hemen arrautz bat dago eta orain aterako dugu. Bizkarra ematen ari zarete, ez dute ikusten zertan ari zareten. Zer uste zua gertatu dela? Arrautza saltarina bihurtu da. Pero gaita sortu, itxaron gero arrautza gelatina bezalakoa bihurtu da. Eta bote batzuk ematen ditu. Baina ez Gero pasako zarete ikutzera arrautza. Hay un enano ahí que coge y se coge el dinero y se lo lleva.